Kaixo eta ongi etorri gaurko magazineko programara, gaur abenduaren 31 da, 2024ko azkeneko eguna. Gaur elkarrizketa berezi bat ekarri dugu platora. Palestinako egoera aztertu nahi izan dugu eta BDZ-etako kide bat, Aitor Palacios, etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Izan ere gaur 2024ko azkeneko egunean ez dugu gai hau ahaztu izan nahi. Eta asteburu honetan BDZ-ak jala Nafarroa Palestinarekin batera egindako dinamika bati buruz hitz egingo dugu. Baina bitartean ikus ditzagun betiko edukiak. Gaur, abenduaren 31 da, urteko azken eguna, goazen ikustera zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1671 urtean, Mauleko sarreran zintzilik zegoen Matalazen burua kendu eta sekretuan ehortzi zuten herritarrek. Urte batzuk geroago 1971 Manuel Iradier Mendi taldearen ekimen bat debekatu zuen Arabako gobernu zibilak. Mendizale guztiak euskal separatistak zirela iritzita hartu zuen erabakia Claudio Colomer gobernadore zibil frankistak. Eta gaur bezalako egun batean, baina 1982 urtean, Euskal Telebista emititzen hasi zen. Helen Elizarralde eta Mari Jose Insaustik aurkeztu zuten lehen emanaldi hura eta Carlos Garaikoetxea lehendakariaren urtezarreko mezua igorri zuten. Eta bukatzeko 2013an Katakrak ireki zuten Iruñean, Euskal Herriko liburu denda sozialik handiena. Eta orain, aztertu dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen lerroburu nagusienak dio Volkswageneko 1000 langilek txanda kontratuari heldu ahal izango diotela hurrengo bosturtekoan. Eta honen azpian argazkarekin batera, osasunaren bizita ospitalean dauden aurrei. Eta azpian, futbolarekin jarraituz horrela dio hurrengo lerroburuak. Klubak ezetz esan die Torro eta Budimirren eskaintzei. Bestalde egunkariak nabarmendu du KPIk 2,8an itxi duela urtea gasolinen igoeragatik. Eta beheko aldean hori azpimarratuta, alde batetik lerroburu batek horrela dio. Errotabirusaren txertoa haurtxoentzat. Eta hurrengoak. Maria Txibitek ekonomia lehentsi du. Honen azpian horrela dio hurrengo lerroburuak. San Silvestre jendetsua Iruñean. Eta bukatzeko egunkariak kotilloi gehienak beteta daudela ohartarazi du. Orain Diario de Navarra egunkariarekin lerroburu nagusiak horrela dio. Trumpekiko ziurgabetasunak Nafarroako enpresak 2025erako dituen itxaropenak markatu ditu. Eta beherago osasunako jokalaria den Budimirren argazkarekin batera horrela dio lerroburuak. Osasuna babestuta itzuli da. Bestalde egunkariak gorriz nabarmendu du 4 hilabete baino gehiagoko itxaronaldia dagoela Nafarroan mendekotasuna baloratzeko. Eta horretaz gain, azalaren beste lerroburu batek dio, Espainiak 2,8ko inflazioarekin itxi duela 2024 urtea. Eta azalaren goiko aldean, grisez azpimarratuta eta argazki baten laguntzaz, horrela dio hurrengo lerroburuak. Nafarroak errotabirusaren aurkako txertoa gehitu du. Eta ondoan azkenekoak Javier del Castillo Bandresen heriotzari buruz ohartarazi du. Gara egunkariaren azal osoa argazki batek betetzen du. Kontraargiak sortzen duen haur baten silueta irudikatzen du argazkiak, eta lerroburuak horrela dio. 2025 urte berriari begira, mundu zabal bat genozidio batean laburbildua. Berria egunkariaren lerroburu nagusienak dio, bihartik aurrera denbora gehiago egin beharko dela lan pentsioa osorik jasotzeko. Bestalde azalaren ezkerreko aldean, Gotzonen bilen, Euskal Pilota Federazioko lehendakariaren argazkerekin batera, aipu bat ere nabarmendu du egunkariak. Nazioarteko federazioak ikusi dugu bertan egotea onuragarria dela. Bestalde beste lerroburu batek horrela dio. Txibitek Nafarroako egonkortasun politikoan nabarmendu du urte berriko mezuan.
Eta hurrengoak horrela. Euskal Herria baterak apirilaren 11 antolatu du aberri eguneko ekitaldia Donostian. Eta bestalde, egunkariak nabarmendu du, elikagaiei eta argindarrari ohiko zerga jarriko zaiela hegoaldean 2025 astean. Eta bukatzeko azken lerroburua. Nazio Batuen Erakundearen Segurtasun Kontseilua eredu zaharkitu eta antzua. Euskal Herria irratianen lerroburu nagusiak azken atortxurrokeko konfirmatutako lehen kontzertuei buruz ohartarazten du. Thatchers eskabidean Gozategi, Zopilotes, Einaute Lorrieta, Bulego, Nogen eta Betagarri dira besteak beste. Honen azpian, azaltzen dute jaialdia lakuntzan eginen dela uztailaren 24tik 27 eta abonamenduak dagoeneko salgai dituztela atortxurrok.eus webgunean 94 eurotan. Eskaintza berezia hau gainera urtarrilaren 13an amaituko da. Bestalde irratiak Ondararen defentsako Ekiotz Prietori egindako elkarrizketaren aipu bat nabarmendu du. Elizari brageta ukitu dakioke baina ez poltsikoa. Eta bukatzeko eraikiz kolektiboaren aipu bateren nabarmendu du Euskal Herria irratiak. Gizonok matxismoaren aurrean ardurak hartzeko unea iritsi da. Eta orain gaurko, biharko eta etzirako eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, abenduaren 31, asteartea, eguzkia izango da jaun eta jabe. Goizean goizegoaldean lanbroa eta lainoa sortuko dira eta kostaldetik gertu behodeiak sar daitezke. Barnealdean, goizean bertan altxatuko du eta eguzkitsu geratuko da, baina kostaldeko zenbait tokitan tarteka giroa motel samarra izan daiteke. Egunaren hasieran eta amaieran hotza egingo du eta litekena da barnealdean izotza egitea. Temperatura maksimoak 10 eta 14 gradu zentigradu artekoak izango dira. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da hego osagaian nagusituz. Eta bihar urtarrilaren 1, asteazkena, aldaketari gabe hasiko da urtea. Asteazkenean giro egonkorra eta eguzkitsua izango dugu. Ñabardura bakarra egunaren amaieran erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugarituko direla izango da. Temperaturan ez dugu gorabehera handirik espero, eguna hotzetik hasiko dugu eta barnealdeko zenbait txokotan izotza egingo du. Kostaldetik gertu berriz, temperatura apur bat igoko da, hego ukituko haizea bizitu egingo baita. Eta etzi urtarrilaren 2, osteguna, aldaketaren lehen zantzuak ikusiko dira. Fronte bat gerturatuz joango denez hodeiak ugarituko dira. Goizean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak sartuko dira eta arratsaletik aurrera hodei trinkoagoak. Gauean baliteke euri txikia egitea kostaldean. Hego mendebaldeko haizea harrotu egingo da eta tarteka enbarazu egingo du bereziki egunaren hasieran. Azken orduetan iparraldera egingo du. Gaurkoan BDZ-tako kidea den Aitor Palacios, etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Ongi? Bai, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bai, zuri etortzagatik. Eta, Aitor, orain, azalduko diguzu pixka bat, baina etorri zara, printzipioz hitz egiteko asteburu honetan BDZ-tak jala Nafarroa Palestinarekin antolatutako dinamika bat azaltzeko, ez? Konta iguzu pixka bat. Bai, pasadan larun batan, 28an, errugabeen egunean bertan, erabaki genuen, nolabait maratoi edo umeen Gazan eraildako ume guztien izenen zerrenda altu zozen eta irakurtzea. Nolabait leku bat eta identitate bat emoteko ere, ez? Izen hutsak edo zenbaki hutsak izan ez izateko. Bai. Hasi ginen 28an bertan, guardiko 12an, eta izatez irakurketa etengabea izan zen, ez ginen gelditu iraun zituen 30 ordutan. Partaidetza oso jarraia izan zen, oso haunitza, jende ezberdin gazteak, umeak eta helduak ere parte hartu zuten.
Eta egia esateko ez dakit harritu den hitza, baina bai pozik eratu ginela partaidetza etengabea izan zela ere. Hasieran gu planetuta geneukan nolabait publiko edo eragile sozialekin elkarrizketa bat izatea, hau da, bolondrezak agertzen zirenean irakurtzeko beraiei mikro emotea, baina gero gu bedez eta jala bezala irakurketa jarraitzea hutsuneak betetzeko, baina kasik ezin izan genuen irakurri. Denbora guztian bazegoen norbait irakurtzeko prest. Gero ere beste jende ezagunagoak diren pertsonaiak ere parte hartu zuten, ez bertaratzen, pare batek adibidez El Drogaz edo Peru Kamara idazlea gerturatu ziren, baina beste batzuk bideoak eskatu genizkien irakurketa telematikoa edo izan ziten, adibidez ezagunak Alberto San Juan edo Izarok ahaztuko ditute baten bat, baina gogoratzea, izan zen Alberto San Juan, izan zen Izaro, izan zen Porrotz, Marmototz, izan zen Amparo, Amparanoiakoa, Karne Krudako partaideak ere, Berria egunkariarenak ere parte zuten, Euskal Herria irratikoak, segurazki baten bat azten dut, baina nahiko laguntza eskatu genuenean segituan jasisten duten erantzuna, bai. Gero egon zen baten bat ere parte hartzeko gogoak zituela, baina bakizu datak ere zailak direla horren gontan, gabonak izatea ez tala, eta gero bere tragediaren bat bidean ere gertatu zen da, baina orokorrean eskatu genien gehienei segituan parte hartu zuten. Eta nola sortzen da dinamika hau edo maratoi hau egiteko ideia, ez irakurketa bat dago honen atzean helburu batekin egin zen? Bai, batetik, helburuak hainbat dira, ez, eta egin aldiren ekintzak ere beti gutxi, nolabait, ez, dagoen egoeraren aurrean. Baina nolabait egun hortan izan saiatu ginena, bi edo hiru alde zituzten. Batetik zenbakiek kontatzen dizkiguten gezurra edo anestesia hori saihestea. Hau da, agian, nire gorputzen, 500 hildako eta 3.000 hildakoren artean nolabait sentitu dezaket barruan, ez? Ostras, zer gertatu egin da, ez? 3.000, 500 baino askoz gehiago dira. Baina zenbakiak handitzen diren heinean eta egunero datak agertzen diren heinean nolabait ahaztu egiten dugu. 8.000 eta 10.000aren tartean ez dugu ez galtzen dugu zifraen zentzu hori. Bai, gero, 13.000, 14.000, nolabait galtzen dugu, eta apur bat zenbaki horri danak ulertu dezakegun dimentsio bat emotea, ez, denbora. Zenbat denbora pasatuko dugu irakurtzen hildakoen, eraildakoen umeen izenak. Eta ordu luzeak izan ziren, hori batetik. Gero bestetik ere nolabait omenaldi bat egiteko, ez? Ume guzti horiek, eta egiten dugu umeetaz, gero sartuko naiz horretaz, baina izena altuz irakurtzeak ere nolabait bertaratzen ditu, pertsonak egiten ditu, ez zenbakiak. Eta hirugarren alde hori zen, haurtzaroa, genozidio baten haurtzaroaren erailketa genozidio baten helburua guztiz betetzen duela. Genozidioak badituen bat bertient eta ikusten dugu beti komunikabideetan diskusio hori genozidio bat da, ez da genozidio bat. Albanesek nazio batuko Gazarekiko, Palestinarekiko ikuslea, argitu zuen behin genozidio bat izateko ez dira ez da hildakoak egon behar. Egon zen kasu bat eta ez dut gogoratzen non genozidioa izan zen, bakarrik umeak lapurtzen, umeak kolektibitate edo komunitate horretatik ateratzen eta beste familietara bidaltzen. Zeren holan ere herri baten edo kultura baten etorkizuna guztiz suntsitzen duzu. Orduen horregatik umen zera hau. Ez da 30 urteko pertsona batek badu ere bizitzeko eskubidea ume batek duena bezain beste ez, baina
umeek badute nolabait kutsu hori genozidio, gertatzen ari den genozidioa isladatzeko argitasuna. Gero beste 11 ikuspuntutik begiratu dezakegu nola genozidio bat gertatzen ari den, ez? Baina hau oso argia da eta gainera izatez guztiok ulertu dezakegun zeo zer da. Bai. Eta, maratoia hasi zen abenduaren 28 larunbatean, goizeko 12etan, ez? Eta esan duzu gutxi gora bera iraun zuela 30 ordu. Bai. Eta jende askok parte hartu zuela orduan, zuk uste azkenan lortu zenutela hasierako helburu hori, uste duzu bete ez zenutela? Bai, beti zentsua galdu gari, hau da, badakigu zerrenda hori bukatu genuenean zerrenda zaharra zela, zeren egunero ume gehiago erabiltzen ari dira. Eta badakigu beti egiten dugun guztia, ez dakit ez nahikoa, baina beti sentsazio hori gehiago egin beharko genukela, ez? Gizarte bezala, nolabait larria den egoera soziala edo geopolitikoa gertatzen ari da, pentsatzen dugu urrun dagoela, baina gu afektatzen ez baldigu orain, nik ere ustez afektatzen ari digula gure testuinguru politikoan, Europa mailan eta baina garrantzitsua den zer gertatzen ere, eta erantzun soziala beti gustatuko litzaiguke askoz handiagoa izatea, ez? Beti kola izan genuen momentu guztietan irakurtzeko, eta ere beti sentsazio hori, ojala, kola Nafarroaz hori buelta emango liokela, ez? Baina, bai, pozik geratu gara, partaidetza ona izan zelako, momentu oso politak egon ziren, helburu hori nolabait izenak eta ume horiek bertaratzekoa bete egin zen, oso emozionatu egiten naiz apurtxo bat, baina oso momentu politak egon ziren, eta bukaeran ere nolabait amaieran agur bat egin ginen, eta hori polita. Bai, helburuak bete ziren. Helburu bakarra da eta bukatu dugu, ez dugu bukatu, eta tamalez ez du moten bihar bukatuko denik. Baina, bai, kontentu geratu ginen ekintzarekin. Bai, posten naiz gutxienez horrekin, baina, zuk esan bezala, igual beti dago sentsazio hori ez gauza gehiago egin daitezkela edo jende gehiago hurbildu daitekela eta bar. Baina, orokorrean, zuk zer nolako kontzientzia ikusten duzu herritarrengan gaiari buruz, egoerari buruz? Zaila da, holan generalizazio bat egitea, ez? Emoten du, gizartea honitza den bezala, erantzunak ere ezberdinak direla. Baina bai ikusi dugu nolabait azkenengo urtean egon dela eztabaida aldatu egin dela, ez? Hasieran hitz egiten zela, ez dakit, Israelen propaganda edo ozenagoa zen, jendeak nolabait eztabaida hori zekenagoan, ez? Defentsarako eskubidea duten, edo ez genozidio bat den, edo ez terrorismoa gora eta behera. Eta orain nik uste dut ja hain argi geratzen ari da, gertatzen ari dela ez du zer ikusirik ezarrekin baizik eta territorioa berenganatzeko borroka edo atake hori. Eta orduan hori gertzen da jenderen eztabaidetan. Egongo da jendea agian pasiboa dana, bere bizitza aurrera jarraitzen duela eta batzutan ez jakintasunagatik, bestetan ardura ez izateagatik, bestetan ere askotan ikusten dut nire inguruan ere ez dela garrantzia ez diotela emoten, baizik eta ez dutela bihotza irekitzeko gogoak. Zeren egia da, horren ez dakit nik zurekin itzaiten naiz, eta honetaz itzerakoan txarto sentitzen naiz, urduri jartzen naiz, negarra tortzen zait, eta jendeak egunerokotasunean ez du holan sentitu nahi. Kontzientzia jartzen diogunean oneri asko mugitzen gaitu, eta hori bai, badago pertsona kopuru bat horretan da bilela, ez nolabait, ezin dut hau nire egunerokotasunean ekarri. Eta gero badago jende asko behin da berriz dagoela kalean, hemen Iruñean bertan udaletxe plazan astero egiten dira konzentrazioak eta manifestazioak, eta ez da egun bat bez, non ez dira egon jende kopuru desente bat. Orduen bai, badago ere
aktiboki eta ozen ez esaten ari den jendea. Eta hori Nafarroa hitz egiten mundu mailan, testuinguru zakarragoak dituzten pertsona aktibo, ez dut aktivismoa zitzen, apur bat nolabait oso erabilita dago hitz hori, ez? Baina aktiboki mugitzen diren pertsonak testuinguru zakar batean egiten ari dira, erakundeekin eta gobernuei aurre egiten, bere gorputzak artean jartzen, eta hala ere emozionatu egiten, baina hala ere aurrera jarraitzen dute eta jarraitzen dute mobilizatzen. Oso gauza asko gertatzen ari munduan, badakigu hau ez da bakarra, eta batzutan pentsatzen duzu zergatik gai hau hartu eta ez beste 11 melo irekitzeko daudenak, ez? Zara Palestina joan behar, estatuan bertan baditugu hainbat eta hainbat arazo. Baina hau nolabait unkigarria da, guretzat, eta jendeak hori jendean nabaritu egiten dugu. Eta, bueno, azken finean, mobilizazioei buruz hitz egingo dugu pixka bat, orain ere bai, baina aurretik, klaro, azalduzu pixka bat igual jendeak ez duela, kontzientzia badukala edo badakiela zer gertatzen ari den, zuk esan bezala igual kontzientzia ere bai aldatu da ez azkenean Israelen diskurtsoa ja inork ez du onartzen ez du erosten ez dakit nola esan. Baina eta guztiz ere zuk aipatu hori igual jendeak ez duela bere bizitzara ekarri nahi ez, sufrimendu hau edo, bueno, uste duzu benetan ez dakit urruntasun hori badagoela gaur egun jendeak igual jarraitzen dola haien bizitzekin eta ez dagoela bai kontzientzia bat ez, baina zuk esan bezala hori ez dutela bere bizitzara ekarri nahi orain gabonak ez, mundu guztia gabonak ospatzen, urte berri bat, baina gauzak ez dira aldatzen ez, bakarrik, zenbaki bat aldatzen da. Orduan, ez dakit nola ikusten duzun zuk hori kontzientzia hori. Zaila da eta eztabaida zabala, ez? Nola gizarteak aurre egiten duen gaur egun etortzen zaizkigu arazoak. Nik uste dut aldatu egin dela, ni urteak betetzen ari naiz, baina oraindik ez nintzen 60. hamarkadan egon edo eta agian idealizatu egiten dut, ez? Baina nolabait bai teknologiak eta baretu egin gaitu, hau da, orain diskurtso asko zabaltzeko gai gara, baino ere lasai geratzeko like bati emoten edo bideo bat berbideratzen, eta horretan ja badago. Gero baditugu hainbat gauza material eta sozialak horiek galtzeko beldurra izateko haina ditugu, hau da, oporrak, gaizki, nolabait, hau da guztiz pertsonala, nik sentitzen dut baretu egin garela, distantzia bat sortu dugulako gure artean, ez dauz, horren dela 50 urte agian, auzoa, bazen entitate pertsonala zeukan, gaur egun auzoaren identitatea da, lantegiak ere bazeukaten identitate propia. Hau da, bazegoen nonbait babestu eta elkarritz egiteko lekuak. Gaur egun nahiko individualizatuta gaude eta orduen zailagoa da ere zuk zer aportatu dezakezun ikustea. Ni individual bezala ze demontre egin dezaket nik Israel, Europa, Estatu Batuaren kontra ez, hartzen diren erabakiak nik zer egin dezaket eta horrek ere baretu egiten gaitu. Hainbat, horregatik esan dute eztabaida zabala dela, nik uste dute nik baino askoz gehiago dakiten pertsonek hitz egin beharko zutela, nik bakarrik iritsi bat emon, sentsazio bat emon aldizut, baina bai, baretu egin gara. Eta hala ere, horren aurrean ere, borrokan, ekintzan jarraitzen duten ehundaka edo milaka pertsona jarraitzen dute. Batzutan harritzen nagoela, ikusten duzu bideoren bat, Erresuma Batuan, gazteak egon direla, bere askatasuna arriskatzen, poliziaren aurrean, errepresioaren aurrean, tala ere ozengarrazi egiten hau ez dutela nahi, ez bere izenean. Orduen, badaude bi bertiente horiek, ez? Orokorrean, egunerakotasunean
ezintasuna sentitzen dugunok, ni ere hor sartzen naiz, batzutan ateratzen naiz hortik, baina gero ere bueltatzen naiz bizia normal bizi alizateko, nire alabarekin egon alizateko, nire bikotarekin disfrutatu alizateko, zinemara jun alizateko, nolabait askatu egiten duzu hori, ez? Baina, badaude momentuak non aski da esateko gogo etxelak dituzu. Eta ekintza honetan zapatuan ere nolabait hori ikusi nuen. Badago jendea ez dituela bideak ezagutzen, aski da esateko eta aukera bat aurkezten diozunean hartzen duela. Claro, horren arira, galetu behar nizun pixka bat hori badagoela, zuk esan bezala, munduan zer, mobilizazio, ez dakit handi bat esan edo, badago jendea mobilizatzen dela, kalera ateratzen dela, zuk aipatu bezala, balio du ez, edo, borrokatzeko modu bat da, esan nahi dut. Eta zuk esan duzunaren arira hori, agian badago jendea, pertsona batzuk ez dakitela ondo zer egin dezaketen, zuk aipatu duzu, eskaintzen duzula horrelako dinamika bat, asteburuan bezala, eta jendea hurbiltzen da, ez, orduan. Zure ustez, honen, galdera igual pixka zaila da, baina zein da bidea, ez, jendea kontzientzatzeko, zure ustez balio du kalera ateratze horrek? Bi gauzak erantzuteko saiakera baten, balio du bai beti, hau da, inoiz ez dakigu noiz gertatuko den aurrera pausu, benetan aldaketa bat eragingo duen aurrera pausu bat. Eta kalera ateratzean batetik hemen gaude esaten du, bestetik jendea elkartu egiten du. Zakit manifestaldi batean zaudenean, niri gertatzen agian romantiko bat naz, ez? Baina ekintza berdina edo sede berdinarekin dauden milaka pertsonataz inguratuta egotea, pertenentzia eta epikoa sentsazio hori emoten dizu. Bateratasun hori. Bateratasun hori. Ez zaude bakarrik, ostras, nik sentitzen duena, ez nago bakarrik. Eta gaur egungo komunikabide eta sare sozialeko mundu horretan ere batzutan ekintza baino gehiago argazki batek gehiago esaten du, ez? Batean lehenengo orrialdean edo hainbat eta hainbat sareetako publikaziones hauetan. Argazki bat ateratzea, ostras, 12.000, 16.000, 1.000 pertsona atera dira kalera hau esaten, agian atera ez direnei ere eragin bat egiten die, ostras, ez da tontakeri bat edo gai hau garrantzitsua da edo. Hori, nire ustez ateratzea beti du funtsa bat. Eta da ensaio error horietako bat, ez? Ateratzen zara 1.000 aldiz eta 1.000 eta batean norbait ateratzen da berri, zehozer gertatzen da, bai konflikto bat, bai diskurtso bat, bai pertsonai bat ateratzen da, bat batean beste 1.000 pertsonei heltzen zaiena. Eta momentu hortan aurrera pauso bat emoten da. Justo atzoko manifak ez duzuen ez ere egin, baina gaurko konzentrazioa gertatu aldi berean ez dakiz zerekin eta herrialde bateko lehendakariak ez dut, ostras, igual ez ere egin behar dugu honetaz. Ateratzea beti da ona. Etxean geratzen isilpean horrek bai ez duela ezer aldatuko. Ateratzen zarenean, askotan bueltatzen zara, etxera bueltatzen zara sentsazio horrekin, ez? Beste bat, ez da zer gertatu, baina momenturen baten ez dakit holan historikoki, ez dakit Gandhi, kalean jo zuten behin, eta horregatik hartu zuen kontzientzia bere raza eta zapalkuntzarekiko. Kalera atera ez, eta gainera bera zegoen manifestaldi horretan, paseatzen ari zen hortik. Eta gaur egun inork ez du zalantzan jarriko Gandhiren funtzioa edo papera garrantzitsua izan zen, Nelson Mandelarekin antzekoa gertatu zen. Beti egon dira pertsonak bapatean nahi gabe erdian jartzen direla, eta horrek milaka pertsonak mugirazten dituela. Beti saiatu behar da, nire ustez. Bale, oso ongi. Eta bai, bi galdera bota izut batera, aldi berean, orduan, bigarren galdera zen pixka bat.
Nola lortu daiteken jendearen kontzientzia hori piztea, ez? Hori lehen bion artean hitz egin dugun bezala, igual badaudela batzuk ez dakitela zer egin, eta bueno, BDZ-ak ez badauka funtzio hori, boikot desinbertsio eta zigorren kanpaina horretarako da ez, jendea pixkat mugitzeko. Orduan nola sortzen da jendearen kontzientzia pizte hori ez, edo nola egiten da jendearaino heltzeko, esan nahi nuen. Ba, ojala esango nuke erantzun hori argi eta garbi. Zeren gaur bertan egiten hasiko ginen. Bai. Zaila da, zeren badaude hainbat eta hainbat impulso eta ekintza kontra doazelaz. Izan zaitezu, zu izan zure munduaren lehendakaria, zure ugazaba, zu zara zure enpresa, zure identitatea da zure mundua, badaude hainbat eta hainbat presio bestaldera doazela, ez? Eta lare jendea mugitzen da, auzoetan, ez dakit nola lortu jende gehiago mugitzea. Ekintzaren bitartez esango nuke, BDZ-aren sedea nahiko argi dago eta agian horrek ere balio bat du, ez? Esan dugun bezala, jendeak nolabait zer egin dezaket eta bat-batean badago kanpaina konkretu bat, ekintza konkretu bat egin dezakezula, BDZ-aren kasuan Carrefour eta HP eta kafen inguruan dauden kanpainak, presioa egiteko eraginkor eta argi bat dago, baina nola heldu jendeari, nola saiestu rutinak eta bizitzak duen ritmoa, hor dago zailtasuna. Bai. Zeren, adibidez, supermerkatuan, Carrefourren pentsatzen, baditugu ez dakit 13, 14 beste supermerkatu Nafarroan bertan, batean ez erosteagatik ez dakit ze zailtasuna dagoen horretan. Baino jendeak agian ez du sinisten, eta hori da hor dago lana, ez? Lortzea, jendeak ulertzea, gure pauso txikiak eragin handia izan dutela. Baina beti dago hori, ez? Ni bakarrik ez badut erosten, zer eragin izango du. Orduen jarraitzen dut. Ja, jendearen etxipena hori igual ere bai, ez? Bai, ez sinistearena bai, eta nik uste dut hori saltzen dela askotan, nik hori entzuten duzu, bai jendeengan, bai orokorrean, eta ez dakit nola horretan gaude, jota fuego saiatzen, zeren nik pertsonalki ez dut ulertzen. Badauda malau bate esaten zuten, danak ulertzen dugun genozidioa eta ekintzaz sarraski bat gertatzen ari da, azaltzen dugu Carrefourrek duen eragina, ez dizut esaten ez jan, ez dizugu esaten ez erosi, bakarrik da honetan ez erosi. Eta arrazoi bat egatik. Sargudiatuz ez, klaro. Eta ez da heltzen, ez dakit, baina horretan jarraitu behar dugu eta... Gero ez dakit, zuk aipatu ez dela, lehen esan duzuna sare sozialena orain baukagu jasotzen dugu informazio asko ez, gehiegi agian eta zer nolako informazioa jasotzen dugu ez, edo esan nahi dut, hainbeste estimula, hainbeste informazioa jasotzen dugu, igual ja jendeak ez dakiela ongi, ez dakit, nola esan. Bai. Gaude gehiegizko informazioarekin, baina aldi berean ez dakit nola esan, ez? Informazio hori nolakoa da, fidegarria da, eske azkenean jasotzen dugun informazioa ez da berez. Bai, hor badaude bat puntu, ez duk esan duzuna, ez? Ez den fidegarria edo, horren beste bulo eta horren beste gezurren aurrean nola sinistu, zer sinistu eta, ez? Eta bestetik ere, zareek duten arazotariko bat, nire ikuspuntutik, ez dakit erderaz, kontzeptua da sesgo de confirmación. Hau da, zareetan, heltzen zaizkizun berriak zuk bilatu dituzunak dira. Hau da, paperezko egunkari bat irakurtzen duzunen badakizu baduela editorialak baduela ideologia bat, eta horren barne, hainbat eta hainbat berri horren inguruan joango dira. Baina aktibokizuk badakizu, erosten duzunen egunkari hau, argi eta garbi dago, zuk bilatzen duzun iritzi bat dela. Baina zareetan, emoten du
magiak, algoritmo batek bidaltzen dizkizula, eta nolabait aleatorioak direla. Osea, heltzen zaizkit, bale, niri interesatzen zaizkinak, baino ez ara konturatzen, bapaten badaramatzazuela 12 hilabete, zuk bazenekizkien berriak irakurtzen. Orduen debaterako eta sorpresarako edo iritzi aldatzeko oso aukera gutxi ditugu. Bai, zailtasunak. Nik nire partetik, nire sareetan jasotzen dituenak, dira gazaren ingurukoak, etxe bizitzaren ingurukoak, gauzak badakizkidanak gertatzen ari dela, nik ez naute konbertitu behar horretaz. Aktiboki bilatu behar dut, batean interekonomian sartzen, batean eskubiko beste ideologiak dituztenetan aktiboki sartu behar naiz, nolabaiteko nire informazioa kontrastatzeko, zeren inork ez du deuko egi guztia. Gezurrak bulbak daude bi aldeetan eta ez behar ditut besteak entzuten, ez dakit bezeren aurren nago. Baina hori aktiboki egin behar duzu. Zareetan informatzen bagara, pasiboki botatzen dizkigute, guk jada genekizkien berriak. Hori da. Orduen oso zaila da debate soziala egotea, zeren batzuek sinisten dute bere mugikorretan agertzen dena, besteak bederean, eta ez dago inolango nahasketa. Orduen zaila da, erdian dauden zaila dute. Bai, egora zaila dela, zuk aipatu bezala, gustatuko litzaukela ez izatea gakoa jendearen gana heltzeko eta kontziente hori sortzeko ez, baina bueno. Baina zaila da. Baina ez dugu galdu behar indarra jarraitzeko eta asteburuntako ekintzarekin normalean ailegatzen ez diren 3 pertsona gerturatu baziren eta unkitu baziren edo nolabait pentsatzen hasi baziren, exito bat da. Horrengoan beste 6 eta horrengoan beste 12 eta purka, baina mezua argia denean eta esperoan gaude historikoki begiratzen baduzu, azkenean sarraskiak bideratu egiten dira. Momentu bat, txispa bat gertatzen da, non jendeak batean altzatu egiten da. Ez altzatu ez nago itxabeten irautza, armatu, azalako ez baizik eta kontzientzia. Batean, lehendakari eta zitza egiten ez, baina poterea dutenek edo erabakiak hartzen dutenengan, pisu handiagoa izatea gizartearen iritzia, arrisku handiagoa izatea jendearen iritzia ez jarraitzea, beste presio ekonomikoak edo politikoak jarraitzea baino. Eta oreka hori apurtzen denean, aurrera pausu bat dago. Baina horretarako jota fuego egon behar zara egunero txispa horren bila. Joango gara elkarrizketa bukatzen ez, eta honen arira, ez dakit mezuren bat bidali nahi duzun, abenduaren 31 den egun honetan, hori urtaratzen da, baina gauzak berdin jarraitzen dute, orduan, ez dakit mezuren bat bidali nahi diozun jendeari. Bai, urte berri hon ezagaten dugunean, hori zer esan nahi duen pentsatzea, ez izatea bakarrik esaldi utz bat, ez? Zelan bizi nahi dugun, ze gizartean bizi nahi garen. Nire ustez, ez dakit, 2024 urte hau, memoriaren urtea izaten ari da, ez? Memoria galtzearena. Hau da, 2008an gertatu zen krisis ekonomiko horretan, gertatu izan zena nolabait, zen 1929an krisis ekonomiko handia egon zela, mundua konturatu zen holan ezin zela jarraitu, eta hainbat arau, legedi eta ezi jarri ziren, hori berriz ez gertatzeko urteak pasa ziren, lasai bizi izan ginen, eta nolabait bankuek eta ziren neurri horiek kentzen apurka, jendea ja beldurra galdu zion, eta beste bat izan genuen. Orain ikusten ari garena da, Bigarren Gerra Mundiala eta geroko legedi eta mekanismo guzti horiek jarri zirenak genozidioak berriz ez gertatzeko, gerratea ez izateko arazoak konpontzeko irten bidea, gerratea ez izateko lurrak berenganatzeko erraminta bat,
hainbat legedi internazionala sortu zen, Nazio Batuak, hau dena sortu egin zen. Eta ari gara orain berriz ere memoria galtzen, eta mekanismo guzti horiek botatzen, bera botatzen ari dira berriz ere, presio edo interes politiko eta ekonomikoak direla eta beldurra galdu diogula. Horren bizi garenak ez ginen bizi orain dela 70 urte, edo 80 urte, eta berriz ere ari gara, 20. mendean jauzi ginen, egoera kaldo kultiboan txeko bat sortzen. Eta 2025 urte hau kontzientzia edo behintzat gelditu eta begiratzeko eta sentitzeko urtea den. Hori da nire opa. Eta obviamente Palestinari eta munduko pertsona guztiei bera zoriontsu lasai eta ziur bizitzeko aukera opa diet. Hori izango litzateke. Osongi. Eskerrik asko mezo bidaltzagatik eta zure denboragatik ere bai, gurekin hitz egitera etortzagatik. Orduan, bukatutzat ematen dut elkarrizketa, eta hori eskerrik asko. Eskerrik asko zuei ere, olako espazioak irekitzagatik. Beste pentsakerak edo hitza emoteagatik. Eskerrik asko. Bai, zuri, eskerrik asko. Bale, listo. Eta honekin bukatutzat ematen dugu 2024ko magazineko azkeneko saioa, eta gogoratu gaur gauean programa berezia izango dugu urte zaharra agurtzeko. Beraz, badakizue, piztu Saloa Telebista 10:00 aurrera. Eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengo urtera arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.